Gregor, entzun zuen amaren ahotsa. Zazpiak laurden gutxi dira. Ez alzinen joatekoa. Bai ahots eztia. Gregor beldurtu egin zan bere erantzuneko ahotsa entzutean, ordura artekoaren aldean ez ezaguna. Bazirudien, barru-barruko txilio mingarri eutzi ezin bat zuela nahasita. Hitzak hasieran argi ebaki bai, baina haien oihartzuna okertu egiten zela entzundakoaz zalantzak sortzeraino. Gregorrek luze eta zabal erantzun eta argitu nahi esan zuen dena, baina egoera hartan honako hau esatera mugatu zen. Bai, bai ama, jaikitzen ari naiz. Zurezko atearekin ezin zitzaion igarri Gregorren ahots aldatuari. Amak azalpenura ontzat jo eta zirrin zarran joan baitzen. Baina izketaldi laburraren bidez, familiako gainerako kideak ere Gregor etxean zegoela ohartu ziren, ez zuten espero baina. Eta alboko ate batean jo zuen aitak, ahul baina ukabilaz. Gregor, Gregor, hots egin zuen, zer duzu? Eta handik gutxira deitu zuen berriro ozenago. Gregor, Gregor! Alboko beste atetik kexatu zen arreba emeki. Gregor, ondo ezik zaude, zerbait behar duzu? Gregorrek alde biei erantzun zien. Presnago!